Baina itzalik ez izatea oso susmagarria zen. Ematen zuen aditzera hil eta gero infernura joango zela hura ere. Horrexegatik, beste herri ipuin batzuetan esaten da Axularrek berreskuratu egin zuela azkenean ere bere itzala, halako eta bestelako probak gaindituz. Baina zalantzak iraun egin duela gutxi arte. Jean Barbier apaiz eta idazleak argitu zituen zalantza guztiak. 20. mendearen hasieran, Sarako hilerria berritu behartzela eta Axularren hilobia zabaldu zuten. Ikusi zuten idazlearen gorputza garbi zegoela, etzela usteldu. Barbierrek ezin zion pozari eutsi. Dudari gabe, Axularrek lortu zuen azkenean ere zeruan sartzea. Gorputza oso osorik egotea, santutasunaren frogatzat baitzuten garai hartan. Egia bestelakoa da. Gorputza ondo mantendu zen Sarako lurrak buztina daukalako. Baina, nori dio horrek orain Axola? Agirre buruz jarri naiz pentsatzen. Azkueri etxea ez erakustearen keinu horrekin. Gure literatur tradizioa, Agirreren gurasoen etxe hura bezalakoa da. Txikia, txiroa, desordenatua. Baina, okerrena hori ezkutuan izatea da. Beharrezkoa dugu gure etxe aurretik pasatzen diren horiek sartzera gonbidatu eta etxean zerbait eskaintzea, zerbait hori ezer gutxi baldin bada ere. Dugun tradizioa dugu eta horretxekin egin behar dugu aurrera. Hori bai, ahalik eta jende gehien erakarriz bertara. Etxea egurasteko modurik onena, leihoak zabaltzea baita. Ez ahaztu loreak zaintzeko denbora ateratzea.